Bueno, niri izena Gorka Alberdi da, eta Eguzki talde ekologistaren izenan etorri naiz, eta zergaitia, bi aukera zagoan, ezta? Hauek itsasoan bukatzea, dala hilabete eskaix irudi hau daukagu, hau da inguru hau, bertan, ikusten duzun da, hau bertan da, eta egun batzeko igarruka, haudek. Eta honea ez de etorri inorrez garbitzea. Hau, ura egin dut. Eta hau da, daukaguna aspalditiken garbitzaile eraginkorra eta merkeena. Urak. Orduan, bi aukera, esan dako bezala. Bi aukera zagoan. O jaso ondo kudeatu, o hauen itxaso. Eta iruditzen zait, hemengo danak gehienak goitiken botatzen dute. Orduan, niri ustez, arazo larri batean gaude. Eta hau eskatzen du politika. Hau eskatzen du irtenbide bat. Eta hau eskatzen du politikari lanak. Hasi bezu, hau aztertzen. Eta konponbidea bi hau arte, udalak, eta ez da erruduna bilatzea, baina udalak dauzka eskumen batzuk. Eta eskumen horiek nahi dute esan bete beharrak. Eta hau irtenbide baino eman arte, udalak etorri berko du. Egunero, eta hondakin hauak kentzen hemendik. Zergatik berri izan behar, hau itxasoan dugu. Eta azaltzen diran geroz eta gehiago itxasoan gertatzen nahi dena, sinistu ez sinistu. Baina gure Euskal Herriko ibaiak milaka eta milaka plastiko, milaka tona plastiko bidaltzen dute itxasoan. Orduan, han gertatzena gure da. Orduan, horregatik etorri geha gaur honea. Ez dugu, ezin dugu onartu hau gertatzea. Pena dela, dakagun ibaia ikusita uraren kalitatea nola dagoen eta bar, hau ikustea ez, dena sakarraz beteta, plastikozko gauzekin, behirazko ez dakitzen gauzekin, eta gainera gaur egin duguna da ateratzea ordu batean, ikusteko zenbat ateratzen den ordu batean. Baina arazo larriena ez da sakarrak ateratzea, baizik eta ez botatzea. Eta gainera, aurten, ibaiaren ura gotzen denean, 3 aldiz edo laia eraman duela sakarra guztia itxasoraino. Gero, ikusten dugunean frisa eta bar nola dagoen, batzutan ibaietik hasten dela. Udalak eta Foru Aldundiarekin izokinak botatzen dituztela hemendikan, eta guri ondo iruditzen zaigula, baina hemendikan izokinak botatzea eta gero ibaiaren egoera ikusita, sakarraz beteta